Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultateak eskainiko duen psikomotrizitateko aipamen berriak hainbat helburu izango ditu. Alde batetik, haurraren garapen psikomotorea ezagutu eta hauen beharrei erantzutea. Horretarako, psikomotrizitatearen alderdi teoriko zein pedagogikoak landuko dira, eta haurraren mugimendu librean zein jolas librean haurrak adierazten duen hori ikusi, behatu eta interpretatzeko gakoak eskainiko dira. Bestalde, garrantzitsua iruditzen zaigu psikomotrizistak daukan begirada konkretu hori edo begirada sentikor hori gelara ekartzeko aukera izatea, ez? Gelan gertatzen diren hainbat egoera hobeto ulertu eta kudeatu ahal izateko. Luzaro ASEFOP elkartearen Euskadiko psikomotrizitate eskola da eta UNED Bergara zentro elkartuarekin jada daramatzagu ia 40 urte pertsonak formatzen psikomotrizitatean, arlo hezitzailean, baita terapeutikoan ere. Orduan gure rola, aipamen honetan, izan da hasieran nolabait egitura, mintegien egitura lantzea edo laguntzea lantzen, eta gero mintegi batzuk emango ditugu baita ere, pixkat gure esperientzia partekatzeko eta hori izango zen pixkat gure rola aipamenan. Gaur egun psikomotrizitatearekiko dagoen interesa oso handia da. Gero eta esango genuke handiagoa dela. Baina egia da unibertsitate guztietan oso azaletik lantzen dela formakuntza. Eta nik uste aipamen honekin lortzen dena da sakontzea praktika honetan. Eta gero irekitzen du atea nolabait aurrera gojuteko formakuntza horretan Luzaroko psikomotrizitateko eskolan. Saioak Eskoriatzako kanpusean izango dira eta ostiral arratsaldetan eta larunbat goizetan. Bestalde, formazio honetan parte hartuko duten irakasleak psikomotrizitatean adituak eta arituak izango dira, eta horretaz gain, ikasleak unibertsitateko tutore bat izango du bere prozesuaren jarraipen osoa egin ahal izateko.